Beno, Xabier Orbegozo, harria, bosgarrena, desafioa handi bat dago airean, eta gu jakin nahi dugu, horri buruz informazio dagoen, eta hori nola bukatuko ote den. Biba, harria, bosgarrena! Apa, Xabier, arratsaldeon! Berdin, hori, zemoz? Etortzeatik, Eixi lasai. Vale. Bueno, Xabier, ze irutu zaizu gure proposamena? Gu lauron artean zure kontra egingo baldin bagenu eta gainera bentaja pixka bat utzita? Jaidaka zuen, kontra. Bentaja pixka bat ez, bentaja puska bat. Eta puska haundi xamarra. Xabier, WhatsAppa konprobatu duzu, ze guk esan dugu, bat ematek desafio hartu nahi bali madu 600 lau bosei, eta hau ez da broma, bakarren batek nahiko balu interesik izango balu, badakizu ezer egin behar duzuen, ez dizu oraindik inork idatzi, o ez du inork ezer bidali. Oandik ez. Ez. Oraindik ez. Bueno, Eneko Otañorekin apustu egin zenuenean, erretiratu egingo zinela esan zenuen, 2022an izan zen hori, baina 2025aren atarian beste desafio bat botatzea erabaki duzu. 2025ak ze ekarri dizu? Holako freskotasun berria, ala? Bueno, ez, urte guztien, enizan gusto gaua apostuarekin, pandemia ondoren da, ninun harrapatu bolara honen, pixka dutzit ere honitzen, eta nintzen ondo aiatu apostu harta, eta nintzen guztua gau, eta hola, erretirua zea horrekin ematia, pixkate kosta egiten zizaten, eta hainitzen pixkena nire buruan bazen zerbait, eta, bueno, hoi prestauta nekan, eta, bueno, tita, pentsan nuan botatzia, eta botan nuan, edo zein jokatzeko dispuesto neola, eta, bueno, horren ginen zai, Kantabrikon, Tolosan, eta etzan inorra azaldu, eta, bueno, hortxe, etxea, bueno, azaldu zan, Itzein godu, pixkanaka. Kontua da, zuk esan duzun oraintxe, ez da zuk barruan grin hori, arrori hor bazen eukan, kirolariak berezkoa du lehiarako grin hori, behar du hori aurrera egiteko, Xabier? Bai, hoi gabe deportioan ez da aurraitik, ez? Hor behar du kompetizioko zea hoi, irabazteko zea hoi, gero, bueno, galdu irabazi, baina, bueno, hoi kentzia zaia, eta hoi gabe nik deportitzen ez dakit, nik batzuk bezala junda izarri pixkatatzeare beti erlojoi behira, o beti... Motivazio bat, ez da? Bai, zoze. Egia da, aurrera begira apustu bat, edo txapelketa bat, edo zerbait ikusmiran edukitzeak laguntzen duela entrenatzen, eta beraz, gorputza ere, osasuntsu mantentzen, edo sasoiko mantentzen, horretarako ere izan daiteke hau. Baita, bai. Ez palin magatu zerre utzik egiozu gorputzai, eta, bueno, zea horrekin buruntz zerbait da ezula baitzat, errexo egiten da kirola ere, eta gaina kirola hola nivel hauetan itxeko eta intensidadire sartu berrizetea, eta ez du balio bakarrikan paseatzia, pixkate intensidadire mejoratzen du, eta, bueno, dana bat dator. Xabier, eta zuk uste hau egiten dozunean baten bat animatzen bada, zure horka egiten. Ja, erretiretuko zarela, nik uste zer. Nik uste zuk ezin dozu. Isiliko, merko ez dela. Hori da, behar izana dagoezula beti itxeko, Bai. Gaina horrena marka bat egin nuen hor baita, eta orduan, berez erretirua orduan eman nion, hor maratoi bat eta inuan. Bai. Eta orduan berezea, baina gero berrize baita. Ezin itxi. Ukerarik ez dauka, ez da? Grin hori hor daukazu. Gogoratuko dugu, azkena bota duzun desafio, datuak aipatuko ditugu. Batetik, 55 ontzako 10 enbor ebakitzea, eta bestetik 10 kilometro korrika egitea. Gainera, zuk jarri zenuen aukeran azpeitiko zezen plazan, edo Tolosakoan izatea, bilekuak aukeran jarri zenituen. Lan honek, Xabier, prestakuntza handia eskatzen du? Bai. Ekilibrua bilatzen da zaila hor, aizkolaria generalmente jende astuna izetegea, eta korrika laia berriz ez, da hor entrebitartekoa bilatzen, kostatzen da. Aizkoran hemen desafio honetan lan gutxio da berez, korrika baino, eta hor eskatzen du, korrikako zea gehiago, hor buelta die, azkenian zezen plazai, 1 metro izetetu, eta horren buelta oso asko dira. Berdina da dana. Zoradiatzeko ere, ez da? Bai, gira eta buelta beti zean, da 10 hori egotzen da, eta han behera oso nekez jaisten da, 70, 60, eta oso gorra da buruntzako ere. Eta desafio hau botata zer esan nahi du, Xabier? Zuk zure burua ongi ikusten duzula, ontarako? Bai, test txiki batzuk egin ditugu, eta ni uste
etortzen dana ere gezki hartuko genula, Etortzen dana gezki hartuko genula, bai. Bueno, informatzen aritu gara, 1962an jokatu zuten Latasa eta Txikito de Arruizek lan hau, eta zuk berreskuratu egin nahi izan duzu. Etxeko jakiteko 1962an Latasa, aizkolaririk onena zegoen kontsideratuta, 19 minutuan moztu zituen 10 enborrak, korrika kilometro eta erdiko abantailarekin hasi zen, baina Txikito de Arruizek irabazi zuen apustua 2 minutu pasatxo aterata. Denera ordu bete pasatxoko lana. Oida, bai. Txe, datuak eman da, ez da? Bai, esan dezagun, korrikalariak irabazi zuela, ez? Garai hartako lanei begiratuta bintzat, ez? Zergatik aukeratu duzu lan hau? Momentu honetan bastante argal nago, eta ni uste lantegi horta oso ondo moldako nintzakela bain, iruditzezat, Eta bai, horren korrikalari iratzi zuen, gaina bentaja handikin zijoan, 14 vuelta bentaja handi zan, baina beste korrikalari handia zan, Txikito de Arruiz, eta azkenean irabazi intzion, bai. Martxo bukaeran jokatu nahi duzu zuk apustua, hori da zure buruan daukazun data, eta hori izan da behar bada Etxeberria eta Bion arteko konponezinak harri duena ere, ez da? Bai, Etxeberriak jokua sinatuta dauka, aizkora hutsen, Baso Zabalekin, Donestemen jokatzeko, eta hoi medio dala, martxuan 8 dauka, eta arek berez ez dakoa denboraik hor martxuan jokatzeko, eta apirilan ere ez, eta proposamenak arezuna urrungo abendun jokatzeko zan. Urrungo abendu arte gauza asko pasa lehizke. Luzetxo, zuretzat, ez? Eradiare bai pixkat, eta lesion bat, eta guain ez erren kompromiso egartek, ni uste ez zula pena mezi. Gero gogo baldima da, ozea baldima da, ingo da. Dena den Etxeberria azaldu zen, ez da? Espero zenuen, bera azaltzea? Ez, porque Etxeberria jokua egina zeon da, eta enun joko egin gabe hon balitz igual, baina joko inda nola zeon apustu egia sinatuta nola zeukan, enun uste azalduko zanik. Eta alakoetan, zuk etzen nuen uste azalduko zenik, ez da izaten prentxan filtratu eta esaten den bezala, batek esan dit zurrumurruak ez dire izaten, hau etorriko da, edo hori etortzekoa da, edo horrelako zurrumurrurik ez da izaten? Bai, hori desafioa zuen usadio kontua da, beti ala nintzen da, desafioa botata. Baina hor izaten da, izen dauta botatzen maiozu bati, por ejemplo, nik zuri jogo izu eta azaldu, baldin bada botatzen mazu, ja, eozein azaldu lehik. Oan lan klase horta, batzu deskartatzen juzu, jendea astun joua, deskartatzen juzu, más o menos jakitezu, gutxudera beraz, bos bat, zein azaldu lehizkien, ni mantziena zan inorrez azaltzia, ni berto zazpi urtegian zai, da inorrez azaltzia. Irakurketa hon badako horrepe, bai, inorrez tala atrebitzen zure kontra. Atrebitu kontu ez da izango, falta, ilusik ez, ez dakik. Eta esan daiteke adibidez, zuk nor azaltzea nahiko zenukeen? Izenik ez esango. Ez, zenik ez duzu esango. Nik edozein jogo, nik ondore. Bai, ez da? Zuri berdin zitzaizun? Bai. Edozein? Horregatik utzi zenuen irekita, ez da? Bai. Bueno, Etxeberriarekin hor akordiorik momentuz, behintzate, ez da irisi, horrelako negoziaketetan, non egoten da margena? Ez dakit, data izan daiteke dirua, tokia, lana? Bueno, horritzekin hasi ginean beak lanak hasi izan, eta, claro, hauek diskura handia haukate, nik horrikan lan asko jarri etor, baina ni aizkolaia naiz berez, eta beha baino mutia handi joan, ni berez, nik kilo asko naiz, baita horrikako, eta hor hasi izan lan gehiago naizula aizkoran, beak, nizan nion lana aizkoran nahintzun guzti imango niola, baino, eta gero korrika 10 kilometro, 8, 12, igueltzizatela. Oain, data gintzon dela problema hor, eta bueno, hor, lana aukeratzen da, gero aukeratzen da fetxa, eta gero dirua, eta bueno, fetxa zen hor arazo handina. Lanean ados jarri zineten orduan. Bai, arazo handik eneka problema. Datarekin kontuak. Hor argi dagoena da, apustuak erabakitzeko lekuarekin ere arazorik ez daukazuela. Hor, Kantabrikon izan behar du horrelako apustu bat egiteko lekuak, liturgiak hori esaten du? Aspaldi bintzat horri nintzen die, leheno hemen Donosti nintzen baita, ez dakit, bodegon, Alejandro, ez dakit nintzen, leheno asaseran, azkeneko 40 urtean, 50 martean, beti Kantabrikon nintzen da.
bai. Ba, Xabier, guk ere aukera emango izugu, hemen baituzu 1, 2, 3, 4, 5, 6 bat kamara, zuri begira, Euskal Telebistako 6 bat kamara, nahi baldin baduzu mezuren bat bota edo deitu zazu, apustura, ea norbait hurbiltzen zaizun, zesango zenuke jende animatu dain, hortxe daukazu zure kamara, pare-parean. Bueno, aukera gara izan de horre, egan denez, bueno, nik ez esango epa, lan horta, nik esan da bezala, jokatzeko edo zein dispuesto neola, o naola, eta, bueno, nahi duna azaldu, azaldu, ja ez dago azaltzik, fetxe egiz dago eta, baina, bueno, abisatzen nahiko edu. Abisatzen nahiko edu, zure telefono zenbakia harrapatuko dute hor numaitetik, ezta? Jakingo de, hor dabiltzenak, harrapatuko dute. Bueno, bestela gureare hemen daukazu, 600-44-6, eta guk jarriko zaituztegu harriarekin harremanetan. Gure kontra ez du nahi, hori sandu, gu ez garela nahikoa. Baina beste arrazoi batzu batik. Beste arrazoi batzu batik. Gure onerako. Gure onerako. Ondo legoke batek zuzenian deitxu eta hemen deitzia, Hortxe. Momentu ontan. Liturgiaren kontra joango litzateke, baina segurazki Xabier ez zaio importako. Bate bat ausartzen balima da, gero amaiera han eman. Amaiera han eman. Bada amaiketako batekin. Modernizatuko gara. Aizu, Xabier, desafio hau, bota duzun desafio hau, noiz arte egongo da irekita esango dugu? Noiz arte hartu daiteke? Bueno, berez fetxa bukaeria iganden zuen, ez? Eta, bueno, hor ja bukautza jotzen da, ez? Porque ez geha kristo jende pila ez da hor galitzan nok, eta bazekin zertze hon da, ez da inorra azaldu, ezin da, hor berez usadioa hor bukatzen da, hor sinatzen ba, bien da bestela, beste gauza batea. Eta beste desafioren bat botako zenuke? Ez? Momentuz ez? Dana, aspertu ezin goitu behin. Hau norbaitek hartu nahiko balu, oraindik agian hartu dezake, baina momentuz ez besterik behintzat ez dugu. Ez. Momentuz behintzat esilingo gea, bazpare. Xabier, zuk jarraitzen dituzu, beste desafioak inguruan herri kiroletan orain mugitzen ari diren gainuntzeko erronkak eta kirola jarraitzen duzu? Bai, egin abaitza bai. Eta nola ikusten duzu egoera? Bueno, oain egizan berba, eskolari fitxa inoiz baino gehiago dago, gazte kiragarri dator atzetikan, bai. Eta txapelketa asko montatzeie, torneo eta zea eta abar da. Ni faltan botatzen dena, hoi da, apustu erronka, pixka eta hor nivela horri jotzen da, hor enkuentroi bilatzen da nian, hor gehiinare esfortzatu horri iten da, eta ni uste hori botatzen de falta, baina bestela gaintzien gazte asko dator, eta pixka nivela dago jetxitea pixkat, ez da erreza, deporte garestia data. Bai, behar bada, izaera kontuare izan daiteke, esan nahi dute, belaunaldi berriek behar bada ez dakarte lehengo apustuekiko eta erronkak botatzeko desafioekiko tradizio hori, edo hor austuraren bat gertatzen ari ote da? Bai, ni uste baietz. Ni uste gu gehala azkeneko hor apustu leheno olasa asti, larretxea, gandik ni hoiekin asko ibili nintzen plazan, eta hoiekin jokaure inuanik, eta, bueno, hoiekin gandik ero, ja nire atzea Iker Bizente badago, eta zea, baina, bueno, jokatu ia apustu beharrak, aparte ere, baina ez lehengo zea hoi ez da, gaztia ez dauka apusturako ohitura hoi galtzen nahi da, bai. Orduan gaztei esango diegu, zuri deitzeko eta kasu egiteko. Bai, ba. Ez da, Xabier? Aukera badago. Manager zela, ni, Aizu, edo Bizente bera, Bizente bera ere hona litzateke, plaza beteko lukete bi hauek, seguro. Bueno, goraino lehenko beteko lukete. Bai. Xabier, zein dazuk orain kirolarekin daukazun harremana momentu honetan? Desafio aparte utita esan dute, kirolarekin daukazun harremana? Nian lana aparte, nezesia bezala esango nuke, hastian 5 bat aldiz, eiteko. Nahikoa bada? 5 bat aldiz ordu eta erdi bat, iken dez 5 egunetan. Eta hoi falta aldi bat, zoze faltatzen bezala. Bai, eta, bueno, hortxe mantentzen naiz, gero beti burun zerbait egokitzen dut, eta, bueno, hoxe. Beti buruan zerbait eukitzen duzu, baina orain dela ez hainbeste, orain dela urte batzuk etorri zinen gurera, eta honela hitz egin zenuen. Eta sinisten duzu, Xabier, azkena izango dela? Joan burua behintzat ala esateik, eta sasoiko ikusten nahi zuen handikan, hori bai. Handikan atzo indago lanak sasoiak izpezto iteik, da hori bai, baina psikologikamente pixkat deskonektatu berrao, da pixkat asko esik ituik azkeneko proba honek, 6 hilabeten ordu asko eta asko izen di, eta pixkat deskonektatu berrauka bai.
Beraz, buruak agintzen dizu, ezta? Eta gorputzak gutxiago agian. Gero, neu bakarrik, ezta, bueltako jendea ire ordu asko kentizkiot, ia esateko hortako, lanaz aparte hortako bizi izen naiz, eta azkenean pixkat dana kontutan hartuta, pixkat berdetela uste bai. Esan duzu, lanaz aparte horretarako bizitzen dela bat, ezta? Beste horretarako etzen nuen nahi urte bukaerarako itzordu bat lotu, ezta? Gero, buruak lan asko egiten duelako horrez? Bai, eta gaina puntu guain baldin mazaude, 160an, euneko eunea, hiru bat hilabete behituzu, eta ja hortxe jokatzeko, ez? Baina, guain urtean bukaera arte ez da, zer esinatze, urte luzi izitea, eta, bueno, horre esan dako horiek... Hasieran perre pixka bat egin duzu. Nik igual ikusi zaitut, ez dira bat, 3 urte pasa dira. Batez hartu gaina. Denbora ez da, asko pasa, baina... Atxeden psikologikoa behar zenuen, eta horrek esan nahi du hartu duzula, ez da? Horretik, hondik eta indar gehiago gintzen naiz. Indar gehiagorekin. Bueno, eta posten gara, izugarri. Bueno. Posten gara. Bai, eta egia da, esango dizugu pena eman digula, inork zuri ez erantzuteak edo baiezkorik ez emateak, hori beti delako saltxa eta kirolari mesede egiten diolako eta zergatik ez, hori ona da. Bai. Itz egin dadila aizkoraz eta korrikaz eta herri kirolaz. Pena, nire honek pena hartu nuen, bai. Eta, bueno, zein goa, beste apustu bat izten da, bestela negu tristik, bat badago etxitea, baina 2 apustu urtean, jokatzeko politizitea. Bai, horixe.